Kaixo lagunak. Bosgarren mailako ikasleak gara. zuen gana gatoz. Zerbait kontatzera. Gaur euskararen eguna da. Jolas batzuekin Zuekin ondo pasatzera gatoz. adi orain. Lehenengo jolasa, Lingoa izango da. Dantza egin beharko dezute. Eta makil edo soka baten azpitik pasa. 3 maila egongo dira. Bigarren jolasa, zaldiak eta zaldinak da jolasa. Musika entzuten dezutenean, Eta musika gelditzen duenean, zuen zaldia bilatu beharko duzu. orain. Azkenik euskara